Yeah. Okay. Woo! Ba, ey. Heldu da, azkenean urtarria. Urtea uste baino harinago hilda. Urte osoa soinu berri baten bila, baina berriro rapa egiten jakina. Heldu da, azkenean urtarria. Urtea uste baino harinago hilda. Urte osoa soinu berri baten bila, baina berriro rapa egiten jakina. Jakina, makina berriz martxan. Jakia bakiz aspalditik nere saltxan. Base gozo batekin gozotuz bizitza latxa. Ta eala jarraitzen dudan maiatxa eltxean. Altxa, jadago amuma labean. Dantxa, egiten bakunen artean. Jada, banuen idazteko gozea. Talazi dut urtea, betiko eraberean. Bilbo munipaz beteta, langileak ertean, taupo gehiago bidean. Ez dugu ikusi kontrol soziala urtetan, ondo babestutan agoaz sortean idea. 2021 urtea, ta heldu da lana erakusteko unea. Batxutan erdaraz bestetan euskara hutsean, largo bideoan, raperu letra eta basean. Check it out, heldu da azkenean urtarria. Urtea uste baino harinago hilda. Urte osoa soinu berri baten bila, baina berriro rapa egiten jakina. Heldu da azkenean urtarria. Urte osoa soinu berri baten bila. Urtea uste baino harinago hilda, baina berriro rapa egiten makina. GGG